Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Saradorre Garai naiz, 26 urteko iruritarra naiz, eta Baztango eskubaloi taldean jokatzen duen bertze jokalarietako bat naiz. Ikasketak Iruñen burutu ditut, eta orain arkitekta bat naiz. Hogeita 6 urte ditut, itsasua itsasun bizi izana, eta kazetariak ere, Kanal D telebistan. Non gaude, azaldu pixko bat? Iruitako herrian gaude, Baztango baiaran kokatuta dagona, eta bigarren herririk handienetakoa da. Zenbat jende bizi da herrian? 800 bat inguru, 780 bat gutxi gora bera. Eta horietatik zenbat dira gazteak? Momentoketan 60 bat gutxi gora bera. Egia da, azkeneko urteetan gazte gehiago bat direla, bertzaldeoi, Zarragokoak garenak ez gara horren bertze. Herritarren bizimodua laburbilduz zein izanen litzateke? Plazan inguruan mugitzen den bizimodu bat izango dena, bai, errangonen izango dela, bai. Eta zein da gazteen bizimodua egunerokotasunean? Gure bizimodua gehien bat laburbiltzen da lanera joatea, gehienetan herritik mugitu barri izaten gara. Baina betire herrira bueltatzen den gazte bat, bai, gazte bizitza da, plaza inguruen juntatzen dena, eta betire saiatzen garela nolabaiteko harremana izaten betire. Eta beste egunetan eta asteburutan non mugitzen zarete? Hor, kokapena aldatzen dugu eta gehiago ostatu inguruan mugitzen gara. Herrian bi ostatu ditugu eta gozotegi bat, beraz betire terrazetan eta denbora honea dagoela gehiago bat probestuz horri biltzen gara. Ongi kokaturik dago herria geografikoki? Gutxi gora bera, bai. Egia da, azkenean arras zentrikoa dagoela, baiaratik, zein eta hiri handetatik, adibidez, Iruña, Donostia, Baiona, baina, hobetzanako zen. Eta ze herritako jendeekin duzu edo gazteekin duzu harreman gehien? Herritako gazteekin, beti ere denak elkartzen gara, bi ostatutan orden beti denek elkarrekin egoten gara, baina bertze tokietako bat adibidez Elizondoko herrira mugitzen gara maiz eta azkenean hango gazteekin. Herriak bizi sozial handia du? Bai, egia bai, erran bezala adibidez plaza inguruan mugitzen den bizimodua arrasa handia da, gazte, zein heldu, zein aurrena, beraz beti saltza badago.
Bueno, Josu, non gaude? Ba, hemen gira itsasu herrian, justu Kajika nagusitik hurbil, eta egian bizi naizen tokitik ere biziki hurbil, gutxi gora bera 20 metrotara. Zenbat jende bizi de herrien? Uste dut gaur baita izkela 2000 kasik, 2000 eta 2500 artean. Bai. Eta horietatik zenbatzu izain diren gaztiak? Estadistika zuzenik enuke emaiteko, gero badela gazteria hori segur, ez dakit behar, 300 bat edo gehiago gazteak. Zein da herritarren bizimodua laburbilduz? Herritarren bizimodua, ustez denek antzekoa dugu. Jana baitu asteantzeak lana, iratzari aski goiz, sartu aski berant, batzuk behar itsasunan egiten dute, eta beste batzuk gehiago Baiona aldean edo asteko inguruetako herrietan. Eta hori da bizimodua, ustez gutxi gora bera denentzat. Jetan direnentzat behar bain segur eguna pastu dute itsasun, baina bestek lanak dumanatzen astearen eta egunen egituraketa. Asteburutan aldatzen da? Asteburutan aldatzen da, bai, egan depende pixka dinamika, eganen dugu, barin bada ekitaldi berezi bat, edo zerbait antolatua egian, eganen dugu egeskiago gelditzen girela hemen, eta gero, pixka depende bakotsak egiten ditu gauza ezberdinak, behar guk garen dugu tendentzia, ez dakit, ni eta ene urbilekoek, ez dakit jago batzuen hartzeko hain segur hemen gaindi, baina asteburuetan ere aldatzen da, batean jendeak pixkat mugitu nahi duen eta jakurutzatzen gira gehiago. Geografikoki ongi kokatua dago herrie? Geografikoki untsa kokatua da, depende zerekiko, zeren zertaz ari giren. Aski untsa kokatua da, batean nun giren gutxi gora bera aski Barnekaldean, salbu Barnekaldeako entzat gu gira kostaldea, bidez amikuseko entzat gu gira kostaldea, baina hala ere Barnekaldean gira, baina untsa kokatuak, batean nun Baionatik 25 minutura gira, eta beste zentzuan Doñane Garazitik 20 minutura, beraz erdigunean kokatuak gira eta piskat hurbil toki guzietatik. Garraio bide aldetik autobusek eta badire? Badira autobusak, dola zenbait urte janen dut, plantan ezagia izan zen horako autobus tiki bat, ibiltzen dena itxasutik, Ezpeletatik, Kanbotik, eta jesten duena, jesten du pixka bat bada hori, eta gero garraioak dira gehiago joan behar da Kanbora, hemendik 5 minutura eta hor izan ditugu treinak edo autobusak erabian direnak Baionaruntz eta Garazinuntz. Ze herriko gazteekin duzue harremana gehienik? Ze herriko gazteekin dugun harreman gehienik, nitaz aritzeko argiki gaztetxe ingurumenean mugiltzen diren gazteekin dut harreman gehien, bat nizalako nire, eta hoiekin gehien bat, eta gero alere kurutzatzen gira besteekin edo beste ingurumen batean ibiltzen direnekin ere, baina pixkat gutiago. Herriak bizitza sozial handia du? Herriak bizi sozial aski handia du, baina depende pixkat zuk sortzen duzu bizi soziala zure herrian, beraz ene burua hartzen badut, bizi soziala aski dinamikoa duela eta aski indartsua duela itsasuk, baina enuke behar hori orokortuko jende guziai. Depende hor ere, ustez pixkat ingurumenetan mugildua ziai. Herripolit eta inguru ederra duzue? Jodi gabe, bai. Inguru giroari buruz ardura baduzue hemengo gazteek? Bai, eta Egierran herri bezala arras saiatzen gara arduratsuak izaten gai horrekin, bai. Eta nola ikusten duzu egoera? Hombre, arras komplikatu Egierran, justo gainera pasatu dugun asteunten animaliko berokek, eta ikusten da zail dagoela, baino beharrezkoa dela hortan sartu lagundu eta gure partetik ere pixka batzen.
Eta ingurugiroaren zaintzaren aldeko mugimendurik edo badago herrian edo eskualdean? Mugimendu ofizialik ez, baina urtero auzolanak saiatzen gara mantentzen, pare bat benpin, eta gero ere norberak batire pertsona batzuk, beti berdinak izaten direnak, dena ongi mantentzen saiatzen direnak. Gazteak solasten zarete gai honen inguruan? Bueno, bada denetik, bada batzukin gehiago solasten duzuna gaioki buruz eta bertze batzuk ez horren bertze, baina bai, gaia bertan ageri da. Eta zer da gehien kezkatzen dizuena? Pues aldaketa gogorragoek ikusten dugunek, ez? Derrepente animeliko uriek, gero berua, berriz ere uriek, ikusten dugu gure landak nola hondatzen diren, mendiek sasitzen diren, hoi izango zen, bai. Herri polit eta inguru ederra duzue? Bai, hori jaitzen aldugu, bai argiki, ikusten pixkat hor gibelean ere badela zenbait mendi, justu hemendik urbil, aski berdea da ere, kanpotik heldu den edo pertsona batzuek heldu badira bakantzetan edo lan euskaz aski polit egiten zaie egia, baina egi honek ere bizi ditu Euskal Herri osoan edo Euskal Herri osoan emana den dinamika, bai eraikuntzaren aldetik, bai etxe bizitza arazo eta guzti, beraz bai ingurumen polita, baina toki guztietan bezala ez bada biziki moldea razionalean kudeatua beti. Ingurugiroari buruz ardura baduzue bertako gazteek? Ingurugiroa jana baiten ingurumena jozu edo? Bai, ekologia da. Bai, ea badugun interesa horrekiko. Bai. Ingurumenarekiko edo ingurugiroarekiko bai funtsan badugu interesa, baikira alere ustez belaunaldi bat aski bombardatua izan dena, ustez edo hasteko beti bizi izan dena ere planetarekiko edo ingurumenarekiko kasuan behar da edo hasteko ezin dira reproduzitu garaian egiten ziren gauza batzuk. Beraz bai, jango nuke, badugula ere interes berezi bat horrekiko, untsa bideratua deia hori beste gauza bat da, depende politikoki norantz tiratu nahi dugun gehiago, baina hasteko badela horako kontzientzia bat, kontzienteki edo inkontzienteki hori bai. Ingurua zaintzearen alde bada mugimendurik edo talderik edo zerbait? Badira inguruaren zaintzearentzat, badira dinamika ezberdin batzuk, ez bada egiten direnak molde antolatuan, hango nuke. Zaiten aldira esporadikoki hola gauza batzuk agertzen direnak, izan itsasbaztejarentzat edo izan oihanarentzat edo hainbat gauzentzat. Gero zinez mugimendu antolatu bat ekiten duena ingurumenarentzat nuke baitez bada hori janen edo barin badasteko ez dut ezagutzen egian. Gazteak solasten zate zuen artean aldaketa klimatikoari buruz? Bai, aldaketa klimatikoaz ari gira gazteen artean. Gero depende nola, ez baitez bada bakarrik aldaketa klimatikoaz, baina hori gehiago berba sartzen dugu edo mugiltzen dugu kapitalismoak eragiten dituen problematiken baitan. Ez dugu bakarrik aipatzen aldaketa klimatikoa gauza kanpotik heldu zen gauza bat bezala edo agertu dena orain eta justu horren auka egin behar dena, baina gehiago aipatzen dugu hori arazo global bat bezala edo hasteko ondorio bat bezala. Zuri pertsonalki zer da gehien kezkatzen zaituena? Aintzineko galderan edo erantzunan egan dut, argiki sistema kapitalistak eragiten dituen gauza ezberdinak, hori da ustez gure onurarako dugun etsai nagusia, sistema honen gaindipena eta beste gauza baten plantan ezartzea, horren alde militatzea molde antolatuan. Beraz hori da kezka handiena animatzen da. Herriko gazte eta haurrek non egiten dituzue ikasketak? Lehen hezkuntzako ikasketak hemen ematen dira, Iruitako herrian. Hemen Gibelean duten eraikuntza adibidez lehenagoko eskola zaharra, orain bertze eskola berri bat inda, azkenean hau txiki gelditu baitzen. Eta gero bigarren hezkuntzako ikasketak Lekarozeko ikastetxean ematen dira.
hortik aintzin, goiz erdi ziklo bat egin nahi izan ez gero, Elizondora bateko aukera baduzu, baina bertzenaz kanpora gateraz behartuta zaude. Eta euskaraz ikasteko aukerarik badago? Bai, bueno, azkenean ikasketa guztiak euskaraz ematen dira, eta erderaz egin nahi izan ez gero, Elizondora gaten zara eta listo, baina berez denak euskaraz. Nola dago antolatua ikasketa prozesua? Momentu hauetan urte bakotxeko gela bat izaten da, eta azkenean materioi pixkanaka gaten zara, baina toki guztietan bezala ez dago bertzelako alderik. Bai egia da lehenago bai izaten zirela, azkenean klase handiak izaten ziren, eta orduan bakotxan ikas erritmoa norberak paratzen zuen, baina gaur egun dena pautatuta dago. Eta ze ikasketa nagusitzen dire gazteen artean? Zakit bat izango bat erran edo bai egia da hemen baztanen erdizikloak eta goizikloak azkenean presentzia handia badutela, azkenean hemengo munduak eskatzen duen eskulana baita, ez? Eta Gazteaunitz unibertsitatera joaten dire? Bai, haunitz izaten gara unibertsitatera gaten garenak, baina erran bezala, igual bertze pentsaera batekin edo bertze objektibo batzukin, ez? Eta hemen Gaztik herrian bizitzen gelditzeko aukera baduzue? Gurasoen etxean geltu nahi baizun, bai. Ez, azkenean, adibidez, Ziruritan etxeak salgai badituzu, alokairuak ez. Eta azkenean etxe bat erosteko dironiz behar duzu, horrek erran nahi du ezin zerela gazte emanzipatu, eta behartuta zaude igual bertzitokitarat mugitzea, nahiz aukerik haunitzez izan. Eta lan eskaintza baduzue hemen herrian bertan? Segunta zerlotan, adibidez badugu zona industrial bat, eta adibidez hor mekanika edo ferrakuntzakin ikustekoa duten gauz guzti horietan bai lana izango zinuela, baina unibertsitatean ikasi baduzun zailago izango duzu, zailago duzu azkenean herrian lanitia. Orduan hemen gehiago norberak sortu behar du lana edo nola moldatzen zarete? Akitzen dugu horretik kanpo joaten, gaten laniteko, hemen bizitzen segitzen dugu, azkenean hori saiatzen gara mantentzen, baina laniteko bai, gaten gara. Herriko haur eta gaztek non egiten dituzte ikasketak? Herriko haurrek ikasketak egiten gaztenetatik abiatuz egiten dituzte hemen badute aukera bai eskola publikoa, bai eskola pribatua, bai ikastolan egiteko hien ikasketen abiatze hori edo abiapundu hori. Eta gero, aipatzen badugu lizeoa gehiago edo kolegioa hasteko, kolegioa kanbora joan behar da, hor ere baititugu hemengo aur gehienak arat abian dira, han ere baitugulako kolegio publiko pribatu eta Salvador kolegioa ikastola. Eta hortik beti pixkat urrunduz joan behar gira eta lizeorako Baionarat jo behar dugu edo Doñane Garazirat. Eta aipatzen badugu gero unibertsitatea, hor depende ze ikasketa segitu nahi den, baina Baionan bada aukera egiteko euskararen inguru ikasketak, baina gero aski fite hemengo gazteak abian dira bai Bordalera, bai Pauera edo hiri handiagoetara hemendik urrunago direnak bai. Hemen ikastola dela diozu, baina publikoan ere euskaraz ikasteko aukera bada? Bai, publikoan ere bada aukera euskaraz ikasteko, bezberdintzen dena da ez dela murgiltze sistema bat, beraz ordu gutiago badira euskaraz eta ordu gehiago frantsesez. Herriko Gazteaunitz gaten dire unibertsitatera gero? Jango nuke baiet, ere ez baitez bada unibertsitatea, baina hasteko segitzen dituzte ikasketak, beraz ez baitez bada
asignatura orokojetan edola, baina hainiz gaztek segitzen dituzte ikasketak, eta unibertsitaterat ere, hainiz doaz ere, eta egan bezala, izan Bordale, Paue, edo Baiona ere. Gazteak herrian gelditzen dire bizitzera? Gazteak herrian gelditzen ziren, guai arte, ustez hori argiki erraiten aldugu. Gero guai, zertara joanen giren, hori ustez pixkat komplikatua da, berbe ez da komplikatua hori ikusteko, batean nun zaila izanen den edo norentzat hemen gelditza bizitzen, alokairuen presioa edo ezintasuna edo ze gauza erosteko ekonomikoki, komplikatu egia da hemengo gaztentzat hemen bizitza edo norentzat ekonomikoki. Baionatik tortzen dire unet bizitzera eta hola jendia edo kostaldetik? Baionatik etorri den, jango nuke, beniduriko da gehiago tendentzia barnek aldetik jendea heldu dira unat, pixkat urbiltzeko Baionatik, egin ordez ordu bat bide, egitea ordu erdi bat, hainiz gauza aldatzen alditu aste batean. Eta beraz beste sentsua, nindaike segur egia ezan. Piskat gira muga batean, jango nuke, ekonomikoki naiz presioak zinez biziki gora diren, baina ez dira hain argi-garriak konparatuz Baionarekin edo kostaldearekin, naiz aski argi-garriak bilakatzen ari diren argiki ere. Lan eskaintza badago gazteentzat? Lan eskaintza ez dakit egia jango nuke ezetz edo lan eskaintza aski da hartzen ustez adibide aski eredugarri bat gaurko guai hartzen baitu zertan den egoera, ustez ostalaritzan, ikusten dugu hainiz ostalariak ezintasun batean direla atsemaiteko norbait lan egiteko. Beraz, eskaintza egiten alko genuke badela, baina ze motako eskaintza hori beste gauza bada. Proposatzen duzulari gazte bati lan egitea 20 ordu astean eta pagatua izaitea azmik bat. Hori eskaintza bat badela hori bai, eskaintza interesgarri bat edo posible dena ere asumitzeko bizi goxo baten amaiteko hori ez. Beraz, gazteak bai batzuk gehienak gelditzen dira hemen lan egiten, baina ikusi behar da ze eskaintza mugitza edo hasteko tristia baden. Laborantzan sartzen dire bertako gazteak? Badira, bai, etxaldeak pasten direnak, bai, aitametatik aurretara, baina hor ere aski orokortua da tendentzia, jendeak, etxaldeak zaitasunak dituzte maiteko, norbait pertsona batzuk segida baten hartzeko. Badira laborariak, badira laborari gazteak, hain segur gero eta gutiago izanen dira hor ere, baina badira. Hor ere pixkat jabardura beti jarri behar da. Itxasu gerezien herria dugu eta hor ere gerezi biltzen eta holako gauzetan lana badago? Lana bada, bai gerezi biltzen, biper biltzen ere, badira hainiz gazte, bai hortik pasten da, izan uda bat edo bi udaz lan egiteko. Hor ere depende zenolako ekoizpen moduz ari gira, jena baitu tamaina aski normaleko etxaldeak egiten aldute, hemengo gazteekin eta hori, baina hain orokortua da, ez dakitzen bat biper zango baden edo labiltzeko edo hori, hor ere da lan merkatu bat horren inguruan eta hainiz pertsonak ere heldu dira sasoin batzuen egitera, biltzen dira kiwiak biltzen ez dakit Frantzian, gero hemen gereziak, gero joanen gira Andaluziara aldiran jabiltzen, beraz bada hor ere lana egiteko parada, baina Norberak sortu behar du lana? Norberak sortu behar duen lana, norberak sortzen aldu lana, hain segur nahi badu, gero depende ze arlotan, eta baina gero baldintza hobeagoak hori ez ditu permititzen hori argikin, mugildu azira konkurentzia sistema baten baitan edola, beraz norberak sortzen alduen lana, jango nuke baietz, izan artisautzan edola, edo badira hainitz eraikuntzan ere, hainitz langile eta hainitz enpresatiki sortzen direnak, gero mantentzen diren denborantzeak hori beste gauza bat da, beraz sortzen da lana, baina dependeza arlotan eta usizok ere baldintza. Ze ikuspegi duzue gazteok genero berdintasunaren inguruan? Gaiunen inguruan bada gauza bat arras harrigarria, ez? Zerren haunitzetan hemengo jendeak ez zukusten desberdintasun hori, ez zukusten arazo bat, baina ez zuelako zukusten
arazo eta badenik egiazki desberdintasun bat. Beti ere saiatu gara eta saiatzen gara lan guztiek denek aldi berean egiten, independenteki neska mutikoa zaren, zaharra edo zen gazte, ez? Bai. Eta gai honen inguruan eztabaidarik ematen da? Bai, izaten da eztabaida. Haunitzaten mutikoen part, ez dela ikusten edo ez dutena interiorizatua arazo hau, berek pertsonalki ez dutelako ikusten desberdintasun bat, eta nesken partetik haunitzaten sufritu izan dugunak bazterketa hauek, bai saiatzen garela batzutan liskarragoa atratzen, baino dena giro honean. Eta zein da... Bueno, eski azkenin pixko du baina errepikatu zuna. Osea, igual errepikatuko du galderak zerbait berri jarraten zuen, Vale. eta bai hasi esan moztuko dugu. Vale. Eta gai honen inguruan, zein da gazten arteko eztabaida? Eztabaiden tartean adibidez izango zen, lanak, desberdintasunik baden neska mutikoen artean ez, baina adibidez herri honetan ez dire ematen, auzolonetara neska zein mutikoak agertzen dire, karrozaitera neska zein mutikoak agertzen dire, karroza hori Bazendarren Biltzarreko pasatutako bestana adibidez. Oiek izango ziren, gero ere mutil dantzak dantzatzea, herri honetan urtero bozkatzen da, eta bozkaketan atratzen dena mantentzen da eta listo. Eta ze puntutan dago orain genero berdintasuna, herrian? Oso barneratua, egunerokoan, saiatzen garenak mantentzen, presente izaten ezatzen zen dela arazo bat, baino punto pollitan errango nuke. Neskak arras involukratua gauz guztietan eta mutikoak berdin. Ederki? Ze ikuspegi duzu gazteek gai honen inguruan? Genero berdintasuna ikuspegi bada lan, argiki. Ene ustez, jango nuke alere, espero, hasteko, ez dakit ala den edo ez, baina ustez gazteek barneratzen dute. Gero eta gehiago hori, baina ere depende ze espakutan, nahi baitu badu alere zenbait urte. Aski da erriko uda bat hartzea eta ikustea erriko besta ezberdinetan hainbat eraso emanak direla, eta erasoak baino haratago ere ze portaera matxistak garatzen diren edo badiren olako espakuetan. Genero berdintasuna argiki ustez markatzen du hasteko gazteen agenda politikoa edo ideologikoa, gero plantan ezagian edo zinez gauza faktual bat gertatzen dena emana dena den, hori beste gauza bat da irudiko. Gazten artean badago honen inguruko eztabaidarik? Eztabaida, bai, bada, eztabaida. Ustez ere zehaztu behar dena, alere gero eta toki gehiagotan protokoloak ezartzen direna martxan, egan nahi baitu, ez da gehiago kontsiratzen, ez da eraso bat kudeatuko dela hola mirakuilu bat baliz bezala, baina protokoloak emanak dira, bai gaztetxean, bai herriko bestetan adibidez hemen itxasun, eta protokolo horiek laguntzen dute saiesten edo hasteko hobekio kudeatzen eraso bat emana bada. Eta gero aipatzen den, eztabaida bada, ustez hori kokatu behar baita matxismoa eta bera borrokatzeko diren aukerak edo zer diren matxismo honen ere iturriak arazo global baten bahnean, hageman sistema baten bahnean, beraz eztabaidak badira, hori argiki bai. Uste duzu denborakin aldatu dela kontzientzi gehiago dagoela gizonen artean honen inguruen edo gauzek berdintzu segitzutela? Ez dakit berdintzu den mediatizatuagoa dela, hori jango nuke baietz, gero ez barin bada zinez jotzen matxismo honen egoetara edo portaera horiek sortzen duzten egoetara, nahi ala ez beti geldituko dira horako arazoak. Herrian badago mugimendu feministarik? Herrian bada, bai, mugimendu feminista bat, jaren dugu bada bat zinez elkarte bat, feminitza, muntatu zena. Bada, eta gero ez baitez bada erri mailakoa edo itxasu mailakoa bakarrik, baina hemen gehiago lujaldean, janen dugu, erri ezberdinetan, bahmenduko nuke, Itaia, adibidez mugimenduak eramaiten duen lana, ere beraz itxasun bertan ez da baitez bada, baina itxasun bertan alere ekiten du ere mugimendu horrek.
erabakiak eta hartzeko orduan, adibidez gaztetxeko martxan eta emakumeek duten hitza gizonak duenaren berdina balio du. Bai, hori da junt, funtsan generorik ez da, janen dugu edazteko genero zapalkuntzarik ez da, beraz bai, neskek edo mutikoek egiten duten bakotsaren hitza errespetatua da hori argiki bai. Administrazio aldetik badago zerbait, erran nahi dut, igual udaletxean berdintasun teknikaririk edo... Egia egan ez dakit Mexiko etxan baden olako teknikari berezik, eramaiten duena lanketa berezi hori, gero badena da, ustez elkarte batzuk azutan urbiltzen direna Mexiko etxerat, eta uste dutena Mexiko etxak bai emaiten dual ere sustengatzen ditu olako dinamikak, beraz behar teknikari berezirik ez da, baina alere sustengu zerbait da. Herrian gazteak elkartzen dira? Ez nuke errango justo Iruitako herrian juntatzen direnek, bai egia da, jaran badirela mugimenduak edo elkartzeko eta azkenen solastatzeko gai zehaz batzui buruz, baina gehiago Elizondo mailan azkenean punto zentrala baita, ez horren bertze adibidez Irurita izango zen. Eta bertan elkartzen diren gazteak edo zerren inguruan elkartzen dire? Gai desberdinak dituzu, adibidez, neskak igual gehiago berdintasun ingurukoak edo antolakuntzak, ekitaldiak antolatzen, gauz edo kontu batzuk indartzeko edo lantzeko, edo gehiago ingurumenarekiko arduratasuna, adibidez, Arizkungo edo Erdizeko kanterak, aktualitateko gaiak izaten dire. Eta gazteen arteko elkartasunik badago? Bai, azkenean nolabait ere denak saiatzen gara kontoietan ere pixket nolabait ere laguntzen posible dugun puntuetan azkenean denei afektatzen diren dakuten gaiak direlako. Eta mugimendu berezirik dagoela erranen zenuke edo? Hola, berezi baten da gazten tartean, ez nuke, seguro baten bat badenik, badela eta jendea egongo dena gai hortan gehiago sartuta errango luke, baina ez dut ezakit. Eta arlo sozialeko elkarterik ikusten den alda Iruritarrean? Erren bezala hori, elkarteak Iruitako herrian ez dire, ez dauzte, ez. Gaztetxerik baduzue? Erez. Eta bertze aipamenik edo? Ez, gauza bera aipatu azkenean Elizondon juntatzen dire gauza guzti hauek aipatutakoak horre ematen dire Elizondoko gaztetxean, eta azkenean jende gehiago biltzeko aukera baitago hor. Herrian gazteak elkartzen zate? Gazteak bai, elkartzen gira, normala den bezala elkartzen gira, gero ere esparru ezberdinetan izan daiteke hori, batzuk bilduko dira gaztetxaren baitan, beste batzuk hemen badira besta komiteak egi bakotxean, beraz besta komitearen baitan, edo ere kirolak ere pilota bezalakoa, dantza elkarteak eta olako elkarteak ere gazteak biltzen dira, eta hori baino haratago ere antolatuak izaiten aldiren besta gehienetan, jaien dugu bestetan biltzen dira gehien bat gazteak, ez baitez gero ekitaldi mota batzuetan, baina ere biltzen dira, kurutzatzen, bildu baino gehiago, baina segur kurutzatzen girela ere. Eta elkarren arteko elkartasunik badela errango zenuke? Bai, bada elkarren arteko, bada elkartasun hori, gero dependezeri deitzen zaion elkartasuna edo zeren inguruan den elkartasun hori, baina bada elkartasun mota hori. Gazte mugimendu berezirik bada? Itxasun gaztetxe bat, alere da gazte mugimendu bat, beraz badugu gaztetxea,
Besta komitea ere, aipatzen nuen bezala, hori nabarmenduko nituzke, ze azken finean hortik pasten dira gazte guztiak, batzuk bietatik ere pasten dira, bai eta gero bada, jaten nuen bezala pilota, dantza, baina hala ere, horiek dira bi elementu nagusienak, gero zehaztu behar dena ere gazte mugimendu formulazioari nahi badakogu itxasi gauza politiko bat dola, gaztetxeak betetzen du bai olako ehol politiko bat, komiteak ez duena betetzen, batak badu helburutzat justu bestak antolatzea eta bestak badu helburutzat alere ekitea urtean zehar eta besta baino haratago, eta aipatu gabe ere mugimendu politikoak direna gehiago ez baita ezpada herri mailakoak bakarrik, nahiz inpaktu bat bauten herrian eta direnak lujaldean garatzen direnak. Gaztetxeak nola funtzionatzen du? Gaztetxeak nola funtzionatzen duen, belaunaldiz belaunaldi jaanik kandu funtzionamendu ezberdin bat, eta ideek pixkat dute egiten gaztetxearen martxa edo zertara tiratzen duen. Gaztetxean ziten dugu, badugu argiki gero besta gauza hori, nahi baitu antolatu kontzertu ezberdinak edo antolatu animazioak, hori da helburua ere dinamizatzea, pixkat jabetzea zure egiaz eta egitea ekarpen kultural alternatibo bat inguruko kultur mainstreamari edo hasteko, eta bestalde izaiten aldiren gauza puntual batzuk, adibide baten emaiteko, ustez nabarmenduko nuke dola guti Erik Zemmour eskuin muturreko kandidatua dintzera ikunat, gaztetxetik edo hasteko gaztetxekidak naturala egiten zaie hor biltzea eta zerbaiten egitea horren parean. Beraz, bada gauza antolatu hori, nahi dugun ekin duzaroko gauza bati edo gauza puntualetan ere, nun jabetzen gain ere egoeretaz. Bestak noiz dire eta nola antolatzen dire? Bestak dira Agurgil-ondajean, aurten ez banizoker Agurgilaren 19an hasiko direla eta bukatuko 24an, uste dut hori dela, bai, 24an. Nola antolatzen diren, badira bi dinamizatzaile nagusi, gaztetxea eta komitea, beraz aski egituratua da gauza, badakigu pixkat bakotsak noiz duen bere tartea, eta besteari ebatsi gabe tokia edola, eta pixkat biek funtzionatzen dugu gure aldetik izan programazioaren zat eta guzti, baina gero badira ere tarte amankomunak, gu gabian jain besten gauzetara eta haiek ere heldu diren gure gauzetara. Beraz, gauza untsan funtzionatzen du eta antolatzen da naturalki. Pentsatu programazio bat, gaztetxeak egiten ditu bere kontzertuak ostirala aratsean, after guztiak kudeatuko gaztetxean, presoen bazkaria antolatu edo poteoak eta horakoak, eta komitea gainateko ekitaldi guztiak antolatzen ditu ere. Ze bertze bestak iten dire hemen itxasun? Inauteak edo? Bai, dira beste hainbat besta. Gaztetxeak antolatzen aldituen gaualdiak direnak funtsean erortzen dira urtero gutxi gora bera beh mementuan, beraz bada hori alde batetik, eta ere jauteriak hori elementu aski garrantzitsua da, beti erortzen dena hor ere otsailean, martxoan eta 3 aste buruz hor ere dinamika aski bikain bat egian, gazten artean, gure artean, dantzari, musikari, zirtzil ere nola ez. Eta bai erri guztian ibiltzen gira eta ustez hori da bestek baute gauza bizi importante bat, baina hori ere soziabilizazioaren aldetik belaunaldien artean eta hor ere tradizio mantentze, baina betan apropriatze, zure egiten duzu gauza hori iziarri garrantzitsua da bai. Ibiltzen zate eskean etxez etxe? Bai, eskean ibiltzen gira etxez etxe, tradizioa, baitu arribatzen zira etxe batera, dantza batzuk eskaini, kantu bat bota galdetzeko horko jabeei ea sartzen algiren, eta haiek gutitan erraiten digute ez, sekulan ere, eta sartu eta hor mementutxo bat pastu musika, kantu, dantza, eta hola etxez etxe auzoz-auzo, eta nola itxasu aski zabaldua den, egiten ditu zinez asteburu politak eta betiak. Erten halko zinuen, igual inautetan euskaldunen inguruko jendea mugitzen zatela edo ez du zertaz? Bai, beste euskaldun banda, esteko hemen beste euskaldun banda, gero jauteriak dira tradizio aski zorokortua Europan, baina hemen dira gure euskal jauteriak nahi baitu hartzaren iratzartzea, beraz hartza ere badugu gurekin, eta euskaraz egiten
egiten da besta hori edo esteko tradizio hori. Eta naiz gero, argiki, adibidez, pertsona batzuk heldu badira, erosten baute etxe bat edo hola, itxasun, hasteko hainitzek hor bizi direnak hasteko eskatzen dute, zer da tradizio hori, posibizi nukete, pastia gure etxetik datorren urtean, eta guk egiten dugu, depende, edo bai, zenta da auzo bat nunez gentso bera pasten, edo beste naz, egiten dugu beste auzoekin biltzea, ez azkenean etxe guzietatik pastu behar bagira, oino jauterietan gintaizke gaur egun. Eraz, bai, euskal mundu bat dinamizatzen du, eta hasteko mundu honi ere interesatu nahi duten pertsonak biltzen dira. Ze ikuspegi duzue bertako gazteak orokorki Europarekiko? Orokorkiko bada erabiliko honen beldurritza, ez dakit egiazki izango zen beldurra. Azkenean globalizazioi eta gure pertsonalitatea, gure kultura, gure historia, gure hizkuntza galtzeko beldurroi bezala batzutan ikusten da. Baina ez dakit, ez nuke finko erranen hitzoi. Arduraren ikuspuntutik, batetik 10 baloratuta, zenbat arduratzen dizuete hemengo kontuek, herriko kontuek? Azkenean herrie gure bizie da ez, eta ardurtasun puntutik 10 bat errango nuke. Azkenean gure bizia da, norbaiteren mantendu behar baden guk mantendu behar dugu, ez? Eta eskualde mailako kezka? Eskualdeko mailako, batiri igual kezka batzuk, gehiago alde batera duztean dugunak ez, azkenean ikusten dugu burokrazia bat gehiago badagola bitartean ez, herriek guk antolatzen dugu, baina baiara mailan bada bertze eskalon bat ez. Eta Nafarroa mailan? Baztertu gaudela, gu bertze mundu bat gara, Nafarroa hortxe dago, eta bertze toki bat, ez dakigu non dagoen. Zentzu hortan, sentitzen gara, arras baztertu azkenean bertze arraro batzuk izango baginen bezala ikusten garelakoz. Eta Espainiara begiratzen badugu? Zer erranik. Bueno, azkenean Espainian mailan dagoz bete zugunek zer ikustekoik ez, arekin. Ez nuke bertze hitzik ibiliko azken. Eta 0-tik 10 Europako kontuek? Kulturek, 0-tik 10, depende, bat duzu kulturen majoritarioak eta minoritarioak, ez? Frantzien beren hementzen dugule, zenbat kultura batu eta zenbat ezautzen dugu, igual ezautzen dugu lau, baina egiazki bat ire 20. Zein da Euskal Herriarekiko duzen ikuspegia bertan? Bertan azkenean da zerbait ere besten gaituen gauza bakarra ez, nola baitereko erlazio dugun puntuekik hartzen dakule eskutartean bakarra hoi dela. Azkenean gure kulturak eta gure baloreak mantentzen duena. Zenbat hizkuntza ikasten dituzue? Eskolan ikasten dugu euskera, erdera eta ingelesa. Eta gero ikastetxean aukera baizu ere frantsesa ikasteko. Eta orokorrean 3 eta gero norberakoa ja 4 iteko aukera badu. Eta zein da euskararen egoera herrian orokorrean? Herrian gaztetartean euskara maiz ibiltzen dugu, ezertegatik beti ere hiltzen saiatzen garela, beti ere erderakadak sartzen dugu alakoak baikara. Eta bai badela alde bat jende helduagokoekin eta ez dakit, azkenean igual berek ere izan zuten hezkuntzagatik ibiltzen dugule maizago erdera edo gaztelania haiekin. Eta etxeetan? Etxeetan bi munduak badituzu, adibidez nire etxean euskara zein erdera beti erabilitzen dugu, badire etxe batzuk euskara bakarrik erabiltzen dutela, bertze batzuk erdera, baina denetan presente dago bi hizkuntza hauek. Eta ikastetxeetan? Ikastetxeetan euskaraz beti. Eta administrazioan? Euskaraz zein erdera. Aukera
aukera bat duzu bi hizkuntzak erabiltzeko, eta azkenean segun eta ze administrazio nivela behar duzu, azkenean hitz teknikoa unitz ibili behar bat duzun, handizetan euskeraz ez dugu zautzen eta zailagoa izaten da, ez? Ze ikuspegi duzu bertako gazteek orokorki Europarekiko? Gazten ikuspegia, ustez orokorki Europarekiko, aski ezberdina izaiten alda ikuspegia, batzuek hartzen dute struktura hori, Beharra Europak batasuna, ipatuko dut gehiago Europa baino, Europa justu lurralde neutro bat, geografikoa. Europak batasunarekiko, gazteek ustez justu orden gauza hori da, normala da, beti hala izan da eta beti hola izan beharko luke. Eta beste batzuek, ustez, ez gira hain guti, oartzen gira ze errol betetzen duen Europa, zenolako superestruktura antidemokratikoa dugun hor, Europak batasunarekin, baldintzatzen dituenak gure biziak gure herrialdetako, izan Frantzia edo Espainia, hori diot gure bainan aladerako administratiboki. Eta Europak batasunak baldintzatzen ditu gure biziak kasik estruktura horiek baino gehiago, eta argiki ikuspegi ezin kritikoa dugu Europak batasunarekiko. Arduran ikuspegitik, gazteak herri bertako kontuetan ardura hartzen duzue? Depende nor. Bai, fiskatzaila da, galdera bezala ezin baita eman erantzun orokorrik. Ustez gazteak adinaren aldetik bai gira bloke uniforme bat, gero talde ezberdinak, ez gira hain uniforme, beraz batzuek bai hartzen dute herriaren ardura, edo zer da herriaren ardura hartzea da justu antolatzea bestak, edo hori zaitea gazte gisa pixkat paisaian, behar ez da hori bakarrik, eta beraz batzuek bai, beste batzuek ezain beste, ero orokorki bai interesatuak dira gure herrian gertatzen denarekiko, adibidez etxe bizitzaren gaiaren inguruan, hainbat gaztek mobilizatu eta mobilizatzen dira, ero gehiago behar molde oportunistan, eta ez dut hori negatiboki, baina oportunistan pixkat espontaneioki, zinez molde kontzientean baino, baina bada ardura, nahi baitu zerbait larri gertatzen bada herrian, txeko gazte guztiak hori izanen dira, baina eguneroko bizian edo asteroko edo hilabeteroko bizian behar ez da inevidente hori. Eskualde mailan arduraik baduzuen? Nahi baitu, interesatuak giren edo... Bai. Eskualde mailan? Bai, eskualde mailan, bai, alere baitugu nahi ala ez, nahi dugula, harremanak inguruetako gazteekin, elkarte ezberdinekin, hor ere dependez ingurumen, gazte segisa baitugu harremanak gehien bat kanboko eta Lusoko gaztetxarekin, beraz biak ondo-ondoan dira, Luso hemendik 6 minutura eta kanbo 5 minutura ere. Beraz bai badugu lujaldearekiko ere interesa, ez oartzen baikira, alere piskat zuzualitaike pentsatzea justu ekin behar duzula zure herrian diren arazoen aurka eta ez eskualdeko arazoen kontra. Lokalismo txutsua ez da atera bide bat. Akitania mailan, baduzu ardurarik, importantzia zaizue? Akitania mailan ez dugu ardurarik depende, jane baitu Akitania, piskat struktura administratibo gisa, horrekiko ez dut uste badugula interes berezirik edo barin badugu interesa, da interes handiago bat jane baitu Akitanian bizi zaiten aldiren pertsonekiko, jane baitu ezin gira justu aritu gure Euskaldun zilbogetik, gauzak nahi badituzu aldatu ere landesetan edo bordelen bizi den ere pertsonentzat ezin da, beraz bai badugu ardura hori, baina gero struktura aldetik Akitania edo administratiboki zer irudikatzen duen, zaigu baitz bada inporta ez. Frantziar estatuarekiko duzuen ardura? Frantziar estatuarekiko depende, gazteak hor ere batzuk argiki, nahiz hemen bizi, bizi direla, ez duen beste zentzurik hori jaitea, baina frantsesak bezala, ez dute euskararekiko edo euskal munduarekiko atxikimendu berezirik, horren ondoan ere dira euskaldunak, Frantzia, nazio hauzia, gero ez dakitxo bera nolako datu gauza, baina bai Frantziak uste dutela justu lujalde kolonizatzaile bezala,
kolonoak, eta gero beste batzuk ikusten dugu Frantzia, beste herrialde bat bezala, gure ondoan dena, eta hor ere pertsona ezberdin batzuek osatzen dute herrialde hori, eta emanak diren problematikak Euskal Herrian, emanak zaizki ere hainbat frantsesei, beraz herrialde auzo bat. Bai. Euskal Herriarekiko duzuen ikuspegia, pentsatzen dut denetaik egon gindela, baina orokorrean nola? Orokorrean Euskal Herria, Euskal Herria gauza ezberdin bat izan daiteke, izan daiteke justu gauza gure etnia bezala, pixka bat, edo Euskal Herria helburu bat, argiki, hainitz batzuentzat helburu bat herri gisa, eta depende ze herri motaz ari giren hori ere, baina herri gisa, eta beste batzuentzat, gehiago karta postalek erakusten aldutena, nahi ala ez, folklorismoaren aurka izaiten altzira, baina betan ala ere pixkat ez dukan atxikimendu berezirik Euskal Herriarekiko, baina alere ustez gehienek badugu alere zeitxo bat eskala ezberdin batean gure Euskal Herriarekiko. Ze hizkuntza ikasten dire hemen orokorrean? Orokorrean egesena ikasteko frantsesa, hori argiki, ze ikastolan ere ibiltzen altzira zure haurtzaro guztian, ingurumena eskolatik kanpo edo ikastoletatik kanpo frantsesa da, izan administratiboki edo eguneroko bizian, ala ere lokutore gehiago frantsesez euskaraz baino, beraz frantsesa ikasten da, hori argiki. Euskara ere ikasten da, gero da beste bide batez ganen dugu, adibidez ikastolan ikasten da, hori argiki, euskara ikasten da. Gero eskola publikoan, baitu murgiltze sistema ezberdin bada, da uste molde elebidunean egiten dira ikasketak lizeoa arte. Azor ikasten da zeitxo bat, baina gero ez barin bada praktikatzen ondoan, edo ez barin bazira pixkat muturra sartua egunerokoan euskaran, gero ez duzu ikasten hain ongi edo galtzen duzu, eta aipatu behar da ere gau eskolak, AEK eta elkarte horiek eramaiten duten lana euskara ikasten da ere, eta gero beste toki guztietan bezala jango nuke eskolan inglesa zeitxo bat, espainola alere hainitzek bakite hemen, eta muga ez da hain urrun, eta izan muga biriatun beho bi pausu, baina ere justu hemen menditik pastuz berehala batzen gira baztanera. Euskeraren egoera zein da orokorrean hemen itsasun? Entzuten da, etxeetan solasten da? Bai, euskara entzuten da itsasun. Hainitz ere jango nuke edo hainitz beste herri batzui konparatuz behar gehiago. Gero ez dakit sobera sentimendu susen bat den hori jaitea, ze azken finean ibiltzen zira zu bezalako pertsonekin maiz, beraz euskara entzuten dut, baina hori idea ala ere realitate orokortu bat behar ez. Baina euskara ala ere orokorrean entzuten da, baina zeinetan behar ez ditaike sobera susena jaitea hainitz edo aski badera, hori segur aski ezatzen. Orduen, zuen artean, gazteen artean, segun ze taldek, hitz egiten duzuela euskeraz. Hori da, eta helduetan ere, jango nuke hori dela, segun ze talderekin ibiltzen ziren, euskara entzunen duzu edo ez. Gero, gira gazte batzuk emaiten duguna gure bizi guzia, funtsan egian euskaraz, eta beste batzuek frantsesez, eta kurutzatzen gilarik, euskara saiakera, edo ez, depende maila, depende gauza, ene ingurumena zaritu behar baniz, euskara. Administrazioan euskeraz paperak eta betetzeko aukerik bada edo ez? Aukera baden, uste izan behar da, aukera zeitxo bat, ez administratiboki dena frantsesez egiten da. Frantsez behar erriko etxan, bizpailu paperkeri ezen garrantzitsu egiten aldira euskaraz, gero zinez gauza garrantzitsuentzat dena frantsesez. Txikitan ikasi ginen bezala, irurita, zein herri polita, gau polita, bertso ez jantzita. Tortzaizte iruritako herriret, azkenean gauz kultural eta historiko honitz ikusiko baituzue.
Andrei Barrosok, Ziakus eta El Crudok atera zuten, bar artean Pablo Azelli sustenguz ateratako, ekidak ateratako rap zati bat zinez bikaina zena, beraz hori gomendatuko nuken kantu gisa, eta poema ere deitzen altzaio, hain untsaitatzea den. Eta gero, agur bero bat, iruritako biztanle guziei, eak urtzatzen giain noizbait, ongi etorriak ziste itxasura, eta espero ongi etorriak izan girela, iruritara ere.